Josu, zuretzat galdera bat. Lanbide heziketako beste irakasle batek egiten dizuna. Galdetzen du, ia zuen zuzendaritza euskalduna den, euskalduna bada esaldi zuen laguntzen, eta espada, erdelduna bada, esaldu zuen pentsatu zuzendaritza aldatzea. Bueno, lehenengo galdera da, lehenengo zatia, ea zuzendaria euskalduna da. Euskaldun pasiboa. Euskaldun pasiboa, euskera maila lehenengo perfila du, berak, baina ez du euskera saritzeko iturarik. Eta orduan, ja, ari da, batzuk temati jarri garelako, gurekin ja, ari da, dinamika hortan sartzen, baina oso urduri jartzen da, ez du lako menperatzen, normala, baina horretan, baina klaustroetan hori behin, baino gehiagotan aipatu izan diegu eta klaustroen bukaera normalean, aurtengo helburua esate baterako da 130 euskera saritza klaustroetan, eta normalean tokatzera, eta klaustro bukaeran, beti dago pelma, eta ni naiz. Eta esatea, gaurko klaustroan 100 egin da euskera. Izan da, arratzaldeon, klaustro asteagoaz, ongi etorriak, eta, ya vamos a empezar, porque si no, ordua eta bar. Orduan, holako zerbait. Kide baldin badira, gainontzeko ekipo hortan dago ikasketa burua, dago idazkaria, euskalduna dira, euskara saritzeko gai dianak, eta ondo, moldatzenak, biharren perfila dutenak, baina zuzendariaren nolabait persona, figura hori potentegia da, eta bit izan diet, nire esan diet, aipatu izan diet, gai batzu badiala, gainontzeko zuzendaritza taldeko lantzeko modukoak. Baina oso, ez dakit, markatzen du, gehiagin markatzen du. Eta gero, kontu zean diru eta eramaten duenak, horrek ez dakiz errez, eta hori da militante, baina lehen esan duen bezala, bestalekoa. Ez dakit, zerbait gehiago... ea plantatu dugun zuzendari aldatzea, gure helburuen artean, finkatuta daukagu urteko, ikasturteko planen barruan, hizkuntza normalkuntza planen barruan, alorburuak euskaldunak izatea aholkatzen dugula. Ezin dugu exigitu, noski. Horrekin egon ginen 15 minutu eztabaidan. Aholku hori emateagatikan aurtengo normalkuntza planean. Eta zuzendarientzako ere, plantatuta daukagu, zuzendaria euskalduna izatea, baina hori hemendikan 2 urtetara tokatzea egu, eta orduan ja izango da, auskalo. Batzuk gustura hartuko dute horrela eskakeatzen dira, zuzendari izatetik, baina besteek hartuko dute hori nolabait inposaketa bezala, bat osonera berriro euskaldunak inposatzea. Eta hori da egoera, ez dakit zerbait ahaztu zaidan edo...